azken asteotan datuak biltzen ibili gara. Eta hona hemen lortu ditugun emaitzak. Euskal Autonomia Erkidegoko 3 lurralde historikoetan, ematen ari diren prentsaurrekoetan balorazio orokor txiki bat egingo da. Hala nola, foru aldundiak zuzentzeko hautagaiei buruzko datuak. Lurralde historiko bakoitzean, euren herrietako alkategaien datuak eskainiko dira. Mobilizazio handia lortu dugu. Bai frakinez mugimendiko jendearena, bai eta era partikularrean lagundu diguten herritarrena ere. Frakina hautagai gehienen agendan sartzea lortu dugu. Hauteskunde kanpainan eta hautesle askoren buruetan. Lagurpen gisa esan dezakegu, EH Bildu, Podemos eta Irabizik lana erraztu digutela. Eta beste konpromisoa estrukturalki hartu dutela. Eta beste alderdiekin berriz zailagoa izan dela. Alderdiek daukaten jarreratatik haratago, erakunde ezberdinetatik konpromiso pertsonalak hartu daitezken frakinaren kontra, eta zulaitzaileen lana oztopatu. Espero dugu, hartutako konpromisoak praktikan jarri behar izatekotan, sorpresarik ez egotea. Beharrezko ikusten dugun bakoitzean hartutako konpromisua betetzeko eskatuko baitugu. Gu, Gipuzkoakoak izaki, eta gure lurrazalaren 40% frakinaren mehatxupean daukagunean, hori dela eta lurraldeko hautagai politiko guztiekin harremanetan jartzen saiatu gara. EH Bilduk zaterako talde gisa sinatu du. Eta hautagai guztiak barne geratu dira, Gipuzkoan. Irabazik talde gisa sinatu du, eta hemen ere hautagai guztiak barne geratu dira. Podemosek talde gisa sinatu du, eta hautagai guztiak barne geratu dira baita ere. PSek talde gisa sinatu du, baina hautagai bakoitzak independenteki aukeratzeko aukera izan du. Sinatu ala ez. UPyDek ez du sinatu, PPek ez du sinatu, eta EAJ-PNVek ere ez du sinatu. Ikusi dugun moduan, Gipuzkoan indarrak nahiko banaturik daude. Baina gure ustetan, honen erantzule nagusia dagoen ezjakintasuna da. Bai politikoen aldetik eta baita herritarren aldetik ere. Horregatik, irmo esaten dugu, lanean jarraituko dugula Gipuzkoar orok frakina zer den jakin arte eta gaiarekiko kontzientzia kritiko bat sortu arte.